Niri gehien gustatzen zaidana teknologia da. Praktikak egiten ditugulako eta adibidez AutoCADen etxe bat egiten ari gara. Sistema arloetatik gehien gustatzen zaidana teknologia da, betidanik interesgarria eta divertigarria iduritu zaidalako. Zaudetenen artean, badaukazu argi ze ikasi nahi duzuen, ze aukeratu duzu orain arte? Ez daukat oso argi zer ikasiko dudan, baina batxilergoa zientzietakoa egingo dut eta gero unibertsitatera joatea nahi dut. Ez dakit, eske, adibidez irakasle edo Iruñera joan behar banaiz, joango naiz, baina niri deia hemen bizitzea da. Datorren urtean elektrizitate eta elektronikako FP bat ikasiko dut. Hurrengo urtean badakit batxilergoa egingo dela eta gainera zientzia teknologikoetatik joango naizela. Eta gero ja unibertsitatea suposatzen dut egingo dela, baina ez dakit oso ondo oraindik zer. Teknologikoa egingo danez, agian ingenieritzara sartzen naiz. Nire ustez ongi prestatuta gaude, hemen ongi erakusten digute eta edukiak onak dira. Nik uste dut ere bai laguntzen digutela, esaten digutela zer daukagu ondo eta zer ez da hain ona, eta nik uste dut laguntza ona daukagula eskola honetan. Nire ustez, orain berdintasun gehiago dago, baina hala ere ospitaletan edo ikastoletan neska gehiago ikusten dira eta adibidez zuritzailetan mutilak. Nik uste dut emakume eta gizonen desberdintasun hori ikusten dugula txikitatik, betidanik ikusi dugulako adibidez erizainak eta holan emakumeak direla eta gero zuhiltzaileak gizonak eta gauza horiek, baina nik uste dut hori gutxinaka aldatzen ari dela eta agian gutxi barru saiatzen gara zuhiltzaile emakume gehiago egotea edo eritzain gizon gehiago eta hori.